Arratsaldeon, eskerrik asko Sarkoreto guztizeri. Danori sorteon. Bueno, sosketa egiteko aukeratu dugun metodoa, la manos menos inocentek. Venga, daren gogu bat. Lehenengo saritue. Amaia Calle. Bigarren sarituen izena edukiko dugu. Hauxe bera. Kojo! Bigarren disko Andoa Ñeragoa. Kanta kojo! Zuretako bigarren diskoa. Azkenengo diskoa. Nokatako dugu irabazlen izena. Ni neuk ez. Horren, zukatako zu. Pirurin! Nagore Perez. Zuretzako. Hirugarren diskoa. Eskerrik asko elkarmanatziaren eta kontzertuetan ikusko gara. Otsailetik aurrera.